ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guztiz altxua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoiz. Jainko jauna, apostolu doaiak eman zenizkion Bizerte Paul apaiz santuari, behartsua iragutzeko eta apaizak eskolatzeko. Emain duzu espiritu bera, ark maitatua maita dezagun eta ark erakutsia bete. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta espiritu santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Lehen liburutik, gauza guztie bat dute bere denbora, guztie bere ordua zerupea, sortzeko ordua eta hiltzeko ordua, lantzeko ordua eta landatua ateratzeko ordua, hilerazteko ordua eta sendatzeko ordua, ondaretzeko ordua eta eraikitzeko ordua, negar egiteko ordua eta irri egiteko ordua, haieneka aritzeko ordua eta jauzika ibiltzeko ordua, harria botatzeko ordua eta harria biltzeko ordua, besarkatzeko ordua eta bereizteko ordua, pilatzeko ordua eta galtzeko ordua, gordetzeko ordua eta botatzeko ordua, urratzeko ordua eta josteko ordua, isilik egoteko ordua eta mintzatzeko ordua, maitatzeko ordua eta gorrotatzeko ordua, gutarako ordua eta pakerako ordua. Zer irabazten du bagilea daramazkien nekeetatik, ikusten du jangoiko gizonari eman dion lana nekarazteko, dena ederra egiten zuen eta egokia, munduan eman dion neurtezan eta gizonak ezin neurtu izan ditu hasieratik azkenenainoko, jaunak eginak, jaunak esana, jauna du hartzai, ez naiz ezer, Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Jesus bakarrik otoitzean ari zela, 12 aurrean honela galdetu zien. Ni nor naizela dio jendeak. Haiek erantzun, batzuek Joan Bataiatzailea, besteek berriz antzinako profetaren bat piztu dela, harek orduan, eta zuek nor naizela diozuen. Pedro erantzun zion, jangoikoaren Mesias, baina harek inori ez esateko agindu zien zorrot. Eta esan zien, beharrezkoa da, gizonaren semeak neke handiak jasatea, zaharrek eta idazkariek gaitzetsi egingo dute eta hil, baina 3. egunean piztuko da. Jaunak esana. Jesusen nortasuna, esan genezake, garrantzi handiko kontua da. Gure fedean erabakiorra, klabea, ezinbestekoa. Jesus norden gogoan eukitzea.
Ez bakarrik, profeta handi bat, edo jakintsu bat, edo historian egon duen pentsalari eraginkor bat, hori dena bada, baina hori baino gehiago da. Eta Pedrok erantzundakoa, zuzera jangoikoaren Mesias, Jainko semea. Horixe da, esan genezake, gauza klabe bat gure fedean. Jesus nor den. Eta guretzako ez da bakarra. Maisu handi bat, bada, maisu bat, baina ez da hori bakarra. Are gehiago. Jainko semea da, gizon egina, guri salvazioa ekartzeko. Digamos que la identidad de Jesús es el Hijo de Dios hecho hombre, el Mesías que ha venido a salvarnos, es algo esencial para nosotros cristianos. Un no cristiano podría ver a Jesús, y de hecho ha habido muchos, y hay muchos que lo ven así, como un gran maestro que ha enseñado con sabiduría, una doctrina novedosa, coherente, beneficiosa para el ser humano, que ha tenido una influencia grande en la historia, podemos decir, como ha habido otros, pero Jesús en concreto, el mismo calendario más extendido del mundo, donde decimos que estamos en el año 2024, es teniendo en cuenta el nacimiento de Jesús. Él indica, no es el único calendario, hay más, pero sí que es el más importante del mundo. Y por eso indica la importancia grande que ha tenido Jesús. Pero para nosotros no es solamente un personaje importante de la historia, sino que es el Hijo de Dios hecho hombre. Y Jesús, en este Evangelio, como siempre que hablaba de este tema, él insiste, pero el Hijo del Hombre va a ser perseguido, va a ser torturado, va a morir, pero resucitará al tercer día. Esta profecía, junto con el hecho de su resurrección, es lo que prueba y demuestra a sus seguidores la verdad de lo que estaba él enseñando, de lo que él estaba diciendo. Y hoy celebramos a San Vicente de Paúl, un santo de Francia. Vamos a decir que él entró sacerdote, pero tuvo como dos etapas, una en la que vivió una vida cristiana más light, digamos, más tranquilo, más esto, y luego tuvo una especie de conversión dentro de su propia vida sacerdotal. Y tuvo dos características fundamentales. Por un lado, los pobres. Digamos que vemos que en tantos santos vemos esa predilección por los más pobres, los más pequeños, los más marginados, porque viene directamente de Jesús. En el Evangelio aparece como Jesús a los más pequeños, los más pobres, los que estaban consiguiendo porque son extranjeros, porque son pecadores, porque tienen alguna enfermedad como la lepra, porque son esos que daban marginados, y vemos que Jesús les da un sitio muy especial. De los pobres se ocupaban incluso llevándoles dinero. Cuando se va Judas en la última cena y le dice, lo que tienes que hacer, hazlo pronto, dice Juan, pensamos que iba a llevar dinero a los pobres, como otras veces. Por eso el mismo Jesús enseña a sus apóstoles la importancia que tiene el cuidado, la defensa, la ayuda a los pequeños, a los pobres. Y los grandes santos lo han tenido siempre. San Vicente de Paúl es un ejemplo claro de ello. También otra característica que tuvo fue la formación del clero. El mismo que cuando tuvo esa, vamos a decir, conversión, o tuvo esa luz de Dios, él se dio cuenta de la importancia que tenía ese punto. En aquella época incluso había, incluso a nivel intelectual, una formación más escasa, etc. Y por eso trabajó mucho en la formación de los sacerdotes San Vicente de Paúl. También tiene que ver con las de la caridad, Santa Misa de Belier, etc. Él tuvo, vamos a decir así, una vida en ese sentido muy fecunda, sobre todo a partir de esa transformación, de esa conversión especial que tuvo. Hoy le pedimos su ayuda, le pedimos su iluminación, eskatzen dugu, San Vicente Pauli, bere laguntza hori eman dezaigula, argitasun hori eman dezaigula, berak ikusten bezala, txikienganako, pobreenganako, baztertuenganako maitasun berezi bat. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu, bereziki gaurkoan,
sufritzen ari diren guztien alde, Jaungoikoak bere indarra eman dezaien, eskar ezaiogun Jaunari. Eta gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuan, bereziki, kontutan hartuko ditugu Emeterio Navarro, eta bere emaztea Sagrario Uribarren, Joaquin Gurutzeaga, Ingrid Sotil, Iñaki Sotil eta Antonio Otamendi. Jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten. Euskal dezaiogun Jaunari.
zuetatik. Hau nire gorputza da zuentzat emango dena. Afalondoa berdin karizaturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok ondatik. Hau nire odolaren karizma da, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire hori garri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik, jauna, zure semearen heriotza eta bizuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak batekin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko Gureita Santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizteko itxaropenean mandiran gure semedeak eta hildako guztiak agintzazu zure aurpegiaren argitan. Bereziki, Meterio, Salgario, Joaquin, Iñaki, Antonia. Erruki zakizkigu arren gu guztiok betiko bizitza ditxe dezagun, Jagoikoaren Ama Maria Goartsuarekin, San Jose bere senarrarekin, Apostolu Santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean, gure zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jagoiko elguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hitza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiak jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gurea zerutan zerena, santu izan beti zure izena, egon beti zure errikoa, egin beti zure gaia zeruan bezala gurean ere. Emain duzu gaur egunak egokia, bakatu gure ezagak, gure gure zorunea imantatzen dio ezkero, eta ez atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, eman duzu pakea gure egunotan, zure errukiek eskerpekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionen itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailean noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zure esana da apostoluei pakea uzten dizuen bere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa bezala maiozu elizari pakea eman batasuna. Erraile bizi bezera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Pakea beti zuekin. Zure pakea. Jangoikoaren bindotxa, zure zen mundu horrela erroki jauna. Jangoikoaren bindotxa, zure zen mundu horrela erroki jauna. Jangoikoaren bindotxa, zure zen mundu horrela una hemen jangoikoaren bindotxa munduko bekatuak entzen duena, zoriontsuak jaunaren maila deituak.
Egin dezagun otoitz. Zure sakramentu honek indar berrituta, apalik otoitz egiten dizugu jauna. Iguzu Bizente santuaren antzeko izanik, eta haren otoitzak lagunduta, zure semearen antzeko izan gaitezela, behar txuei berri ona erakusten. Jesus Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, erika zaitza dela jainko guzialdunak, gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren bakean.